Iker Elosegi deitzen naiz. Ni eta Euskal Herriko Laborantza Ganbarako langile bat naiz, koordinatzailea. Eta ari naiz konkretoki lanean hegoaldeko partaide batzuekin, harremanak eta garatzen eta elgarrekin lan batzuk egin naiz. Hala, zer diren ongi edo zer ez ongi, nien ez xurit abeltz jokortan berezpada sartuko, baina erran ezake liberapen pixka batekin oartzen naizela, naiz eta elgar ezagutzen dugun, ez dugu ohitura handirik, osaia handirik elgarrekin egiazki lan egiteko. Eta nik hori diot garapen elkarte batetik. Niz hemen egitura ekonomiko baten izenean ari. Beraz, elgarren sortzen dugu eta ezagutza hori ez da aski barnatuaren ustez egiazki gauzak elgarrekin egiteko. Hala ere, erraiten da, elgar ezagutze horrek erakusten duela oso egoera desberdinak ditugula iparralde eta mugaz hegoaldean. Egoera hori desberdinak laborantza mundutik. Ulergarriak dira historia desberdinak baitira. Naiz eta arraza berak, mendi berak, kultura oso antzekoa izan. Menan egoerak desberdinak dira eta oso zailak, momentu honetan. Oso zailak dira guk ikusten dugu hegoaldeko laborarien partetik, ikezia asko, ilun izan naiz, baina ilusio guti, bai, eta nunbait nora ez bat bezala, zuta lan nahi hemen dena erretxa denik, baina hori ikusten dugu. Eta ikusten dugu baita ere, behar bat, lehen aipatu den debate hori eta gauzatzeko, behar bat debate hori hemen duela 30 urte petatu zena orai aira gertatzen egoaldean, laborarien artean, eta uste dut hor bat direla trukaketa horien bidez nunbait gauzak aintzinarazteko behar bada perspektiba batzuk. Eta horiek dira nik hori erran ditzazketan gauzak, mirari buruz uste dut hor baden ideiak aipatzen behizin dituen. Sotoki behar da hobeto elgar ezagutzea, hango laborariak ilusio pixka bat bederen duten horiek ikusizaten hemen zer egiten den, nola egiten den, zer historia dugun, eta egiten dute heiek egin historia, baina horren beharra segitzen dut. Eta bukatzeko, zer egia zazki minuta bildatu niz, bukatzeko, uste dut, hor zareko niz gehiago ekonomia aldetikan, uste dut egualdean den biztanle goarekin, bi kasik 2 milioi ederat duden, eta egualdeko biztanle hori. Uste dut baden animaleko lana egiteko, hiritar hori buruz, kontzientzian sartzeko, zer jaten duten, eta ondoan bat dira laborariak, bat dira ekoizten duten jendeak. Eta hor, ni eta horrekin bukatuko dut, argitzen hau beti entzutea, Jarzabal sormarkan egiten diren, uste dut 200 tona gazna direla, ustean, urtik gora bera, nekez saltzen direla. Jakinez, egualdean diren jende guzi horiek, ez dute denak egun guziz gazna jaten, baina hau handana bat betetzeko, eta hor, uste dut batera egiazki garekin lan bat egiteko horrein buru. Esker, Iker. Bigarrena, David, nahi duzu? Bai, egin beharko. Ni David naiz eta fruta saltzaile, langilea naiz landare elkartean. Landare elkartea Iruñako elkarte bada, Iruña herriko elkarte bada, guk hiriko jendea gara beraz, eta landare elkartearen ezagutza da produktu ekologikoak eskaintzen ditu, bere elkartu garen pertsonei, 2000 familia horiei, eta produktu ekologiko horietan ere, lehen Michelek aipatutako printzipio edo balori horiei bilatzen ditugu, entzutzen ere gertutasuna, herrietan jendea bizializatea, nekazaritzatik bizializatea, eta bar. Horretaz aparte ere, bilatzen duguna da justizi sozial bat. Uste dugu ere, lehen esaten zuen Michelek esaten zuen bezala, edo Sibanak esaten duen bezala,
Irautza egiteko 3 aukera daude lagunean, gozaltzerakoan, bazkaltzerakoan eta faltzerakoan, eta gure kontradizioak barne direlarik, irautza hori ere egiten saiatzen gara. Pixkat hori litzake nor garen edo zer den landare. Mugaz gaineko harremanetaz, ekologikotaz dakigu guk. Guk ez gara ideologoak, ez dakigu asko, badakigu zein den helburua da mundu justuago bat, eta mundu justuago horretan nekazariak sartzen dira, laborariak sartzen dira, eta lurra sartzen da, eta horretatik abiatuta arantza jaten gara. Baina mugaz gaindiko erlazioak lehen aipatzen duen, guretako errazagoa da Marseillako sagarra jatea edo erostea iparraldekoak baino. Eta hori da guk erlazio komertzial horiek, guk dominatzen ditugun horien ekologiko mailan nola ikuste ditugun gauzak. Tristeak dira, baina gu ilusio handiz uste dugu hori aldatzen aldela ere bai. Zer proposatzen dugu horren inguruan edo zei ideiak ematen alditugu horrela motzean, guk uste dugu beharrezkoa litzakela, edo nik uste dut beharrezkoa litzakela egotea ganbara bat. Iparralde eta hegoaldeko ezagutza hori edo falta zaigun ezagutza hori bermatuko lukeena. Komertzial mailan esaten ari naiz, lehen 300.000 tona gasnataz ari ziren, baina oraintxe berean inork aipatu dit sagarrugile asko dagoela iparraldean, sagarrugile elkarte bat sortu dela eta ez dutela sagar nahiko. Guk ezagutzen ditugu produktoreak, ekoizleak, erlazio komertzial hori ez egotea gainditzeko pertsonak eta elkarteen gaindi, uste dut ere pertsonak eta elkarteak lortu beharko genukela hori sortzea, baina lortu beharko genuke zerbait inor egotea. Eta guretako ganbara edo beste izen bat edo beste figura bat, baina ezagutza hori eta erlazio horiek bideratuko lituzkena guretako oso importantea litzake. Hori alde batetik. Eta bestetik, uste dugu ere lekuan egiten aldiren gauzak ere oso interesgarriak direla. Eta bide horretan, hemen ditugu bidaziko lagunak ere bai, gero uste dut bere burua aurkeztuko dutela, baina oso proiektu interesgarria dute, Bortzirietatik abiatuta, Lapurdiko zati bat eta Gipuzkoako zati bat hartuko lukeena. Beraiek esplikatu dute ni baino noki. Hori da pixkat sintesian, pasatu nahi zen denboran, baina hori da nola ikusten ditugun gauzak, eta nola betzen ditugu. Uste dugu, guk ere pixkat landare zerrenetako kokatzearen, landare pixkat da, landaren juntan lehen ere komentatzen duen, gure burua kokatzerakoan landare da pixkat Nafarroko eta Iruñako gizartea bezala. Eta esaten dut ere identitateari begira eta euskalduntasunari begira. Baina, printzipio eta balore transversaltatik abiatuta, hain zuzen ere gertutasuna, agroekologia, merkataritza edo bidezko merkataritza bat gure artean bideratzerakoan lortu dugu ere denok horrelako harremanetara begira egotea eta denok ikustea iparralde eta hegoalde arteko harreman hori sendotze horretan aukera bat bezala gure bizitza modu koherente batean bizitzeko edo modu koherenteago batean bizitzeko. Esker, David, txitzen dugu beraz. Ça geht noch nahi Emmanuel. Donc Emmanuel Poirmeur, je suis viticulteur donc à Irune, mais j'ai d'autres activités, notamment je suis consultant pour le pôle de compétitivité agricole et agroalimentaire du Sud-Ouest. En fait, j'ai en charge un projet européen pour la modernisation de l'agriculture de montagne. Et c'est un projet qui réunit 13 partenaires, dont 5 côtés espagnols, un catalan et 4 partenaires basques. Voilà. Et sur ce projet, qui dure 3 ans, on parle de modernisation et d'hypertechnologie pour sauver certaines productions agricoles de montagne qui sont menacées. Et à ce titre, on a déjà de très belles relations avec notamment les partenaires basques. Et le 17 octobre prochain, il y a un grand séminaire qui est organisé à Vitoria. Voilà. Donc les relations agricoles, certaines existent déjà avec l'autre versant. En tout cas, donc, le transfrontalier existe, mais c'est dur à mettre en place.
pour ici, ce que Jean-Michel nous a demandé, moi j'interviens au nom de Slow Food. Slow Food, certains connaissent de nous, c'est une grande association, ou c'est un mouvement qui a plus de 100 000 personnes dans le monde, donc c'est volontairement très international et c'est parti d'Italie. Mais le sous-groupe, ou ce qu'on appelle les conviviums basques, est le convivium le plus actif en France. Il s'appelle Biciona. Et de l'autre côté de cette frontière, chaque province en fait a un convivium. Voilà. Et on a déjà des relations avec le convivium d'Arava et de Guipuscoa. Slow Food, le slogan, c'est bon, propre et juste. Donc c'est des productions bonnes au niveau gustatif, nutritif ou nutritionnel. Juste, c'est pour un commerce équitable, pas qu'avec les pays lointains, mais aussi avec les producteurs locaux. Voilà. Et propre, ben, c'est l'évidente qualité sanitaire des produits. Donc je pense que tous ici, on a les mêmes convictions, on les aborde différemment. Slow Food, ces deux axes, il y en a un, c'est la sauvegarde des productions rares et menacées d'extinction, qu'on appelle les sentinelles. On a eu 7 là en Iparaldé. Et son autre axe, c'est l'éducation au goût. Et ça passe par du lobbying militant auprès des consommateurs, mais aussi auprès des restaurateurs. Donc là, récemment, justement, on a fait une réunion avec les responsables de cantines scolaires pour les sensibiliser au fait que bien manger, c'est un droit fondamental, qu'il ne faut pas l'oublier, ils en portent une grande responsabilité. Alors j'en viens au but de cette réunion, et nous, au niveau transfrontalier, moi j'ai bien noté que Donosti 2016, capitale européenne de la culture, avait mis la gastronomie dans ses objectifs. Et je pense que ça, c'est un terme suffisamment court et long à la fois pour qu'on ait des actions coordonnées. Et sur ces 3 millions de personnes, si on compte Iparaldé et Goaldé, je crois qu'il ne faut surtout pas, alors que ça a été dans le projet de la capitale européenne de la culture, ne pas oublier la gastronomie, ne pas forcément laisser ça que, en fait, alors nos Basque Culinary Center, bien nommés, mais qu'aussi les producteurs, des Iparaldé, des Goaldé, tous, on a notre place dans cette dynamique-là. Urkiri Salaberria nazue, Astirratik nator, Astigarra oso ospetsua da, sagardo bat izan da, baina orain bai ilarrak. On fait des petits pois. Ilar hemen ilar biribilak eta bertan ilarrak. Eta beste toki batzutan babak txikiek edo indarrak. Orduan, bueno, euskalduna naiz, Kardizan jaioa, Kardizan Andaluzia, orduan Andaluzan nazue baita ere, eta maite minduta bai Paris eta bai Madrilekin. Amoureux de Paris. Orduan, bai, bizitzaren ibilbidea izan dela eta Amona iparraldekoa, nekan, Azparrengoa, Aitona Lezoarra, eta azkenean borrokak zian beti etxea zen, Aitonak ez zion ulertzen Amonari zide nuntri izaten egiten. Alors, Amici, on appelait Amici, elle a toujours parlé en français, bere erdera hitz egiten zen. Eta azkenetakoa izan naiz, eskolan frantsesa ikasten zuena. Halako gauza netzako mingarria izan dena. Zeren euskaldunen edo euskaltasun horretan, nik uste beti identitatea hizkuntz bakar batekin, eta nik uste euskaldunak 3 hizkuntzak gutxienez ezagutu. Connaître un petit peu, on te dit bonjour, merci. Orduan, esaten duguna, ibilbide horretan, euskaltasunaren funtsa bilatzen hasi nintzen, ondare inmaterialean murgildu nintzen, gastronomian agertu nintzen, eta gastronomia bere arlo
handi horretan, eta arroa esaten duguna. Azitikan goiarara. Eta ja, goiaratikan barne gertatzen dena, hori norberaren kontua izango da. Gauza arraro pixkat egin nuen, tesi bat garatu nuen Lacan, Jacques Lacan, behar dituen materialidadeak simboliko, imaginario eta reala, aplikatu benun ilar batean, sagar batean, hobesan da, eta bapatean irikizitzaigun mundu bat, nun lehen egin deten galdera, ez? Ilar kilo batean edo sagardo botila batean, bai, badakigu zenbat kilo pisatzegun eta kilo bakoitzak zenbat eurotan salduko ditugun. Baina... Zenbat minutotan ere. Hoxe. Beraz, badira beste bi alderak. Ikusten detena, hoi da. Bai Parisen, bai Madriden, kulturak diferenteak dira. Tamalez eta nahi ez izan kultura horiek ikutzen gaitue eta horregatik zuek noraizean ikusten gaituzuenean guk ikusten dugu, baina hauek zertan nahi dian geldo. Geldirik ez diala mugitzen. Ostia! Orduan, harritzekoa da zen horako tempi edo tempoen pertzepzioa diferenteak ditugu hegoalde eta iparralden. Orduan, nik uste hortikan joten dela baita ere, nahi degula biok elkarrekin, baina ezin dantzatu elkarrekin. Zeatik denborak diferenteak dialako, baina gogoa kristu gogoa dakau, noski kristu gogoa dakaula, baina falta zaigu hortikan kronograma pixka jartzen. Ideia, badituzu, gauza horiek... Lacan, azteko, ideia konkretuak, bi ideia konkretuak. Gu egiten nahi geana, bidez, osatu dugu, Aiur Euskadi, enpresa bada, izango ditzake, etortzen danean norbait turismo egitea, berdin erakustea Abadi, Akuarin Donosti, baina naturaltasun guztiarekin beharritzea, maulea jun, gu izatea, normaltasun guztiarekin erakusten duguna Euskal Herria zer den. Oialde batetikan. Eta gero, zerbait konkretua, eta oso justuko izango nukena, orain Parisen izan dudian funden asteburuan, Espace Map, egin duten azoka, ederra lurlan, eta idoki. Hoi Madrilen egitea. Jungo eginake Madrilea, Parisen izan dudian bezala, gure produktokin, euskal produktuak, iparraldekoak eta hegoaldekoak, eta antolatuko genuke honako azoka. Euskal azokak. Ez da beste azoka medievala, azoka eta euskal azoka. Mil esker. Agustin Errota bere naiz, eta jubilatua, orduan nire kondu etorri naiz, eta mintzatuko naiz iraganari buruz, gehiago etorkizunari buruz baino, zoritxar ez. Hori zenatu hor da legea. Orduan nik hemen aportatzen aldutan gauza bakarra da, nire esperientzia soila. Lan egin dut urte zenbaitez edo askoz, Lurberri kooperatifan eta beste kooperatifa batzuetan, Donapaleukoan, asko ezagutzen dutena. Eta behar zara, nire legukotasuna da, lehen gauza, mugaz gaineko ahemanak errealitate bihurtzen direla, emeki, gorpuzten direla, eta nik ikusi dut, emeki, alor askotan gauzak egin direla, eta hemen hori dut aipatuko, ezen, pixka bat odeietarik jautsi eta pixka bat lugari lotzeko, historian emeki egin dira, egiten ari dira, nahiz eta nik azpimagan ezake, sekulako desberdintasunak bat direla egoa eta iparaldean. Ez mentalitatearen aldetik, hori ere bai, baina egiturak ez dira bat ere berdinak, ez laborantza ikerrek aipatzen zuen bezala, ez da bat ere berdina, eta orduan ez naiz, sartuko galderak bali madira erantzunen dugu, baina uste dut,
Errealitateak oso ezberdinak direla, nahiz eta zuk ongi diozun, sekulako nahikeria badela zerbait egiteko elearekin, mainan ekonomiak baditu bere legeak eta bere oztopoak, eta ezin dira gauzak derrepente berehala egin. Orduan, hemendik aipatuko ditut, emeki ze gauza, eta uste dut, merezi duela jakitea zer egiten den gaur egun. Laborantza alorrean aipatuko dut bakarrik, hori izagutzen baitut, eta adibidez, hasiko naiz, hemengo bildotxa, hemen arkumea edo bildotxa, hemengo ekoizpen nagusietarik da, dakizuen bezala, hemengo laborantzaren ekoizpen nagusietarik da ardia, ardiesnea, gazta, eta gaztaren subproduktu bezala arkumea biztan dena, eta arkumearen larogoia egoaldean saltzen da, egoaldean baino urrunago ere, Madrileraino, baina hemengo merkatua handa, eta paskoz ala egoarriz berezeki, han saltzen da. Berdin, behiesnia, kasi ez dut eranen betidanik, baina aspaldidanik hemendik behiesnia egunero kamioi zisternak doiten dira egoaldera. Ezen han egoaldean esnea eskaz dute, eta hori, ez dakit, nola erran, merkatuaren lege gordinaren barnean egiten diren loturak dira, baina existitzen dira eta egunero egiten dira. Gero, aipanezake ere, behi haragia, bueno, hori ez dakit merezi duen aipatzea, ezen dantxarian edo hor saltzen den haragi guzia, hemen iparraldeko Pedavia eta Arkadik saltzen dute, baina ez du merezia aipatzea, ezen gehienetan, nola erran, transit bat bezik ez da, haragia du da Alemaniatik edo Poloniatik, eta hemendik pasatzen da, gero egualdera joiteko. Gero, ostion aipatu duk sagarrak. Nik izan naiz Astigarragan, beti sagarnoaren egunean, eta sagarno egile haundienak edo haundienetarik batak esan dit. Sagarrak hemen iparraldean erosten dituela. Slovakiako. Ba, bira, hemen, nibano, hobeki dakitenak, atzean, Mizel bergunean, arek aipatzen aldu, eta uste dut, eta horako harremanak emeki egunero josten ari dira. Ara, agroturismoan ere egin dira gauza batzuk, badakit Txiberun kanpainak egin dituztela Bizkaiari buruz, asteburuetan Bizkaitarrak edo Gipuzkoak eta Xiberurat etortzeko. Eta beste sektore bat oso importantea ene ustez, transfer de teknologi. Teknologia partiketa. Eta hori adibidez, bi adibide aipatuko dut. Ardi mailean beti inseminazioa egoaldean ere egiten dute, eta egoaldeko hasia hemen iparraldean erosten dute. Eta badira harremanak artzainen artean, uste dut teknika aldetik egunero gauzak egiten direla eta gero eta gehiago konpartitzen direla. Eta berdin, behi haragiari buruz, kontrol de performance zerten da eta frantsesez, neurtzen da behiek zenbat kilo irabazten dituzten eta badira teknikak hori denak kontrolatzeko, eta hori ere ego eta iparraldearen artean gauzak egiten dira. Beraz, hori denek existitzen dute eta gehiago ere. Beraz, hor geldituko naiz, eta ara, uste dut, errealitatea dela hori, egunero egiten dena, eta ezin da gaurtik bihagunera gauzak erabat aldatu, eta hori emeki egin behar dira. Orduan, nola hobetu gorpuzte hori, uste dut, nik bi gauza aipatuko nezazki, bat elgar ezagutza, eta uste dut alde hortatik gauzak telebistaren medioz, irratien medioz, eta bidaien medioz, gero eta gehiago gauzak ezagutzen direla. Eta gero, uste dut, egitura batzuk badira, eta horiek behar dute pixka bat antolatu, eta nola erran, araudiatu behar dituzte harreman horiek, adibidez, CCIk, Baionako Komerzio Ganbarak badauka bere ordezkaria egoaldean, eta lan egiten duena. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak jakin duzuen bezala lan hori egiten du, uste dut, hori dela bidea zerbait egiteko. Manex Aranburu naiz, Goimen elkartetik nator, bertako langilean nauzue. Goimen da Gipuzkoako landa garapen elkartetako bat,
zehazki Goierri eskualdean kokatzen dena. Eta antolaketa mailan udaletxe eta nekazal ordezkariez kudeatzen da edo gobernu batzordea horrela osatuta dauka. Esan ere, Gipuzkoan barrenean dagoen eskualdea dela, bi parke naturala ditula. Nekazaritza ekonomikoki pisu espezifiko eskasa duela, baino zer esan handia eta nahiko nabarmena dela bertako identitatean. Idiazabal Gazta, adibidez, gurean kokatzen da, gure eskualdean kokatzen da. Esan, tokatzen zaigula ere, gure xedea badira nekazaritzaren suspertzea, herri identitatea nolabait babestea, berreskuratzea, berriro ere errotzea, beti ere gure ustez lehen sektoreari lotua, eta horrekin herri txikietako, auzune eta baserrietako biztanlegoaren bizikalitatea bermatzea. Landa garapenaz dihardugunean, gure jardunak transversala dira eta hein handi batean esparru anitz ikuitzea tokatzen zaigu. Hezkuntza, garraioa, arlo sozialak eta baita ekonomikoak. Naiz eta jatorriz, mendi nekazaritza elkarte izatetik gatoz eta lehen sektorean oinarritzen garen. Giltzarrezkoa zaigulako, gure ustez, landa garapena lehen sektorearekin. Ez dugu ulertzen garapenik lehen sektorerik gabe. Eta RKR urtea daramatzagu hori aldarrikatu nahian, behin eta berriz. Ikusten dugu ikuspegi politiko batzuk badaudela non hori kinkalarrian edo zalantzan jartzen duten. Gure ikuspegia izan behar da Euskal Herriko Laborantza Ganbaratik nahikoa gertu dagoela, inbidia pixkatekin ere begiratzen diogula, bat nator Ikerrek egin duen hausnarketarekin, mugaz bestaldeko egoeran, nire ustez 30 urteko atzerapena ez dakit asko esatea ote den, bai da kontestu sozial desberdin batetik gatoz, politikoki antolatuta beste antolaketa bat da, zaila zaigu ze industria oso barruan dago, ekonomikoki pisu handia dauka, ondo antolatua dago, imagen oso positiboa du, eta gure nekazaritzak aldiz, gure nekazariak aldiz barne borroka baten daude. Krisia ez da bakarrik kanpora begira, nola ikusten gaitun gure gizarte, gure kontsumitzaileak, baizik eta gu nola gauden gurekiko. Eztabaida hori nabarmena da. Eta iruditzen zait, heldutasun falta baten ondorio ere badela hori. Orain estutasun batea, krisi egoerak orain gehiago estutzen gaituenean, jabetu geha beste batzuk markatutako nekazaritza batetik abiatu gehala. Eta ez beste autokritika batetik nork zein bide nahi duen joatetik. Erronka, Michelek esan duen bezala da, zein markotan eztabaidatu genezake elkarrizketatu gintezken kontsumitzaile eta laborariak mai berean, ez? Zein da kontestua, zein da aitzakia, lekua edo unea. Egungo bizitzan. Ikusten dugu merkatuan arazotako batzuk, ez? Merkatu bere legeak dituela, mugaz bestalde berdina dira legeak, merkatuarenak, eta baten batek jarri beharko liokela merkatuari lege batzuk. Ez dienak kasik ekonomikoak baizik eta moralak. Espekulazioaren gaia elikadurarekin ez da posible. Ez da sartzen, ez da zilegi. Galerazia, neurri handi baten elikagaiekin lurra dator. Eta gure hausnarketan ere hor dago, ze puntu arte lur jabetza banatua, lurraldean barriatu da egotea jabe desberdinekin, aniztasuna eta aberastasuna da neinean, badu baita ere nolabaiteko ardura edo responsabilitate bat lur jabearen aldetik. Hau da, ze asko dago jabetza dutenak, baina gero nekazal jarduna ematen ez diotenak lur hori. Eta nolabait hipotekatu ere egiten da. Datozten belaunaldi edo lurra landu nahi dutenei mugak edo zaitasunak, oztopoak edo aukera hori ekiditen, ez? Orduan mugaz gaindi,
Mugaz gaindik, guk baditugu zenbait proiektu, Kiskurre eta Oizan eraikina behar, non irekitasunez konpartitzeko prest gauden, eta badula lotura bat, lehendik ere hausnarketa amankomun batetik egindakoa, hau da, sormarka bat behar luke egon laborariek bultzatakoa eta Euskal Herriko produktu bezala, ate barko gendukena, Kiskurre proiektua ezagutu egin behar da, baina sormarka hortan ez da bakarrik gure produktuk ezagutzea ematea, baizik eta gure identitatea produktuarekin batea. Eta, pauso batzuk ematen ari gara, baina arazutako bat ere bada hori, askotan lokalistagia edo oso mugatua gaudela gure lan esparrura, eta gero ez ditugula ezagutzen askotan beste iniziatiba horiek ez. Baina ikusten gendula, behar gendula espazioa eta unea elkarrekin konpartitu beharra. Ez dakit zein izango litzakeen modeloa, baina behar dugu historia bat amankomunean egin. Joaquin Araujo, periodista eta pixkate ekologia munduan ospetsua eta onarpen desentekoak esaten zuen mundu mailan kultura eta gizarte desberdinak ezagutu ditula, eta zertan bereiztuko lukeen euskalduna besteekiko, eta esatezun indigenak diren beste gizarte, asko zer igual atzeatu gok, edo Mapuche edo Aimarak, eta ikusi dituen herriekiko antzekotasun handik aurkitu ditula, beste gizarte aurreratuetan ez bezala. Alegia, ikusten zuela euskaldunak zuela lurrarekiko mina, maitasuna eta oso errotua zuela bere lurrarekiko lotura hori. Eta hori nabarmendu egiten zuela beak. Hori da, kanpotik etortzen periodista bat. Eta ze pentsatu eman zigun guri horrek ez. Baditugula alegia espazio eta une hori amankomunean konpartitzekoak diren horiek, baditugula amankomunean arrazoiak lotzen gaituztenak ez. Kultura, hizkuntza, lur mina, egiteko moduak, genetika, ez daukagulako hain urrutikoa. 20 urtez Bilguregi Kosotoko lehendakari izaniz, bestarikoekin eta menturaz bada antzatzen dira pixkat gauzak, apianekin edo bestariko bat bi elkarte badira ondo tegikin, eta batekin sekatzen dute hemen laborariak nahi dutenak landatu. Eta kontratu batzu proposatzen dutenak, emekin joeten dira gauzak eta beldurra bada, eta handia dira hemengo laborantza mailan zaharra leku guti du. Leku gehiago kandu eta guai galdu da, eta horretan gaizki edo ez dira untsa antolatu nire da gaizki antolatzen girela. Zer eta gu hau ez du hala hondik, pertsona gisa hartu emana bat ditugu. Gaurko mintzaldi horiek eta beti baliagari dira, zen eta horretaz ni hau refleksio bat eman dut hori buruz. Ian bat dara, parte bat. Horiz pairu gauza konkretuak atera dira, azkenean ez anitz ez. Ekoizleek eta haritzaileek behar dute baldatu, beraz kultura eta eziketa problema bat dela, eta uste dute horiek ere beharko genituzke pentsatu. Eta azkenian nolabait, azken gauza baino lehen, ikusten dut ere bi ikuspundu apur bat diferenteak, eta batu behar direla, ustez, alde batetik kontsumitzaileena eta bestetik ekoizleena. Eta ikusten dugu, nik ikusi dut edo susmatu dut ez dela hurbiltze berdina. Eta hor dago lan bat egiteko, elkartzeko, eta hori Michelek aipatzen zuena lehen, uste dut bakotsaren posturak bestearen galderari somituntzia ez. Uste dut hor dagoela zerbait lan bat antolatzeko eta gauzak aitzimaratzeko. Eta gero azken ideia da behar dela
beharko genukela hor nolabait instituzio bat, gauza guzi horiek eta sinkronizatzeko, impulsio emateko eta gauza guzi horiek martxan jartzeko, ez? Baina ez nahi eta ez instituzio goitik etortzen den instituzio bat, baizik eta berez edo beti sortzen den zerbait, eta hainbat aldiz, batua izan da, laborantza ganbara, horako gauza bat egiteko plazatu izateke. Mila esker,